Orain nor da nor jolasa sortuko dugu. Horretarako internetetik hurrengo irudia sartu dut. Gomendio bat hasi baino lehen, hemen irudiaren pestaina honetan klik egingo dugu blokeo aukeran, blokear posizion. Modu honetan irudia ez da mugituko. Hurrengo pausoa izango da hemen behan dagoen forma sortzea. Forma, ikusten duzue, hitz bat eskutatzeko erabiliko dugu. Hitz bat idazteko, goiko barran, testuaren ikonoan klik egingo dugu. Nahi dugun formatoa aukeratu, eta hemen klik eginez jarriko dugu izena. Adibidez, Anita. Hori egin ondoren, forma bat txertatuko dugu. Horretarako, hemen goiko barran, formaren ikonoan klik egingo dugu, eta aukeratuko dugu nahi dugun forma. Adibidez, lauki zuzena. Jartzen dugu Anitaren gainean, eta hori importantea. Fondo bat jarri behar dugu gure formari. Horretarako, gezi hau. Klik egin, eta orain, formaren ertzean klik egin beharko dugu. Goiko barran agertuko zaizkigu koloreak. Color de línea, color de relleno. Adibidez, morea jarriko dut. Modu honetan, badaukat forma eta izena azpian. Hau egin ondoren, hauek ezabatuko ditut, hau egin ondoren, beste forma bat zertatuko dut jolasteko. Hemen, gogoratu formak ikonoan klik eginez, aukera desberdinak agertzen direla. Pestaina honetan emanda, hartuko dut gurutze forma. Forma edozein forma txertatzeko ezahaztu klik egin behar dugula eta arrastaka eramanda zabaldu. Berriro, gezira joan eta aukeratuko dugu. Eta orain kolorea emango diogu. Adibidez, gorria. Jarriko dut apur bat txikiagoa, eta orain, importanteena. Pestaina honetan, klik egingo dugu, eta aukeren artean aukeratuko dugu duplikador infinito. Modu honetan, atera ditugu, nahi ditugun gurutzeak jolasa egin ahal izateko.